Aurten Euskaltzale independentiston bigarren topaketa izanen da Azpeitian. Bihar eta etzi Euskaltzalez beteak izanen dira Azpeitziko kaleak. Topaketa Euskal Herrian Euskarazek antolatzen du. Ekimen anitz proposatua izanen da guztia Euskaraz. Baina zendako egun hori antolatua da, zer da bere helburua eta bereziki nundik sortzen da beharra. Euskal Herrian Euskaraz Euskararen ofizialtasunaren alde lan egiten duen mugimendua da. Helburua da Euskala Euskal Herriko lujalde osoan eta gizartearen arlo guztietan ofiziala izaitea. Euskal Herrian Euskaraz bizi ahal izaiteko. Eta testuinguru horretan sortzen dira Euskaltzale independentiston topaketak. Herri osoko Euskaltzale independentistei zuzendutako egitasmo bat da, eta bertan elkarrekin hausnartzeko eta elkarrekin ondo pasatzeko hitzordu bat izatea du helburu. Horretarako bertan interseksionalitatea, desobedentzia edota geopolitikari buruzko eztabaidak izanen dira. Baita mural margoketa tailera, pala partidak, kontzertuak, kale animazioa eta djitxeak ere. Helburua argia da Euskararen bizi berritzean urrats bat gehiago emaitea, ikuspegi politiko eta sozialetik ere. Euskarari gabe ez baitago Euskal Herririk. Baina beharra nundik dator. Gaur egun, Euskararen egoera ez da berdina leku, herrialde eta eguneroko egoera guztietan. Errealitate soziolinguistikoa askotarikoa da. Ipar Euskal Herrian Euskara ez da ofiziala. Nafarroako eremu batzuetan ere ez, aldiz EAN bai. Horrek arazoak sortzen ditu. Hala nola, hizkuntzaren babesarena eta erabileran zilegitasuna hiztun gisa. Horregatik dira ezin bertzekoak halako topaketak. Esperientziak partekatzeko eta estrategia berriak eraikitzeko. Azken hilabeteetan ikusi ditugun ekimenek, adibidez Basoa Euskaraz bezalakoek erakusten dute Euskara leku guztietan izateko borrokatu behar dela. Erronkak handiak dira. Batetik gazteen errola funtsezkoa da. Euskararen etorkizuna gure eskuetan da, adineko belaunaldi euskalduna desagertzen ari derako. Frantziar eta Espainiar estatuen hizkuntza politikoen gatik, gazte eta adineko belaunaldien artean utxune bat bada eta gazteei tokatzen zaie euskararen salbatzeko ardura pisua. Horretarako euskaraz plazera bizitzea garrantzitsua da. Aisialdia ere euskaraz antolatu behar da. Eta ez bakarrik eskolako hizkuntzara mugatu. Bertzetik sistema oso baten beharra da. Euskaraz bizitzeko aukera erreala izaitea, lanetik aisialdirat, kiloretik kulturarat, instituzionalki babestua. Eta azkenik dimentsio politikoa. Euskararen etorkizuna ez da soilik hizkuntzaren afera. Botere harremanekin, lujaldearekin eta proiektu politiko batekin lotua da. Beraz, topaketa hau ez da soilik ospakizun bat. Tresna bat da, antolakuntza bat eta batez ere borroka baten parte bat. Euskaraz bizi ahal izaiteko borroka. Mila esker entzuteagatik eta laster arte!